Espainiako sustapen ministerioak deituta Madrilen bilera bat egingo dute ba, Donostiara abiadura handiko trenaren sarbideaz jarduteko. Bilera horretara sustapen ministerioak deitu ditu Donostiako udaletxea, diputazioa eta Eusko Jaurlaritza. Eta guk hemen egiten dugu konzentrazio hau ba, abiadura handiko trenaren aurkako ba, errefusapen soziala adierazteko. Abiadura handiko trenaren eraikuntza azken urteetan 2016 urterako ba, iragartzen zutena ba, gaur egun data sinesgarririk gabe atzeratzen ari dira. Naiz eta gobernuek abiadura handiko trenaren obretan ba, diru xauketa izugarriak egiten ari diren. Esate baterako aurtengo aurrekontuetan Nafar gobernuak, Eusko Jaurlaritzak eta Sustapen Ministerioak 640 milioi euro xautu asmo dituzte abiadura handiko trenaren obretan Hego Euskal Herrian. Gure ustez ez dago behar sozialik horrelako azpiegitura bat justifikatzen duenik. Eta HTren inguruan ematen diren zifra guztien neurrigabekeriak egitasmo honen bultzatzaileen ba, ondin ba ondikeria nolabait agertu besterik ez dute egiten. Benetan proiektu oso garestia, txikitzailea eta beharrezkoa ez den batetaz hitz egiten ari gara. Hala ere, jende arruntarentzat ba, hori onartezinezko xauketa bat eta lurraldearen aurkako eraso onartezin bat dena, hala ere, zenbait agintarirentzat eta enpresentzat ba, negozioak egiteko lehentasunezko arloa izaten segitzen du. Eta abiadura handiko trena berak ere, ba, klase politiko baten ba, interesak zein diren ere argi erakusten ditu. Eta honi dagokionean zera salatu nahi dugu bereziki Donostian. Jakina da Donostiako udaletxean badela zenbait agintari politikok, zenbait komunikabidek eta eraikuntza enpresek euren artean aliantza bat egina daukatela era guztietako azpiegitura lan haundien alde egiten dutena. Eta hauen hitzetan, abiadura handiko trenaren etorrerak Donostian esaten dutenez hitzez hitz, erabateko hiriaren, erabateko komertzializazioa eta eraldaketa bultzatuko duen benetako iraultza izango litzateke. Beraz, salatzen dugu, abiadura handiko trenaren alde egiten duten apologia horrekin, ba, kontrolik gabeko azpiegituren eraikuntzan eta hirigintza espekulatzailean oinarrituriko eredu, hiri eredu eta eredu kapitalista baten alde egiten dutela.